Kaixo, Goior eta Aimar gara, IMH-ko mantenu elektromekanikoko lehen mailako ikasleak. Gaur egun herri erdiguneak hotzez beteta egoten dira eta horrek kutsadura eta zarata sortzen ditu. Gure proposamena da Elgoibarko erdiguneko gune batzutan, adibidez Bernardo Ezenarro kalea edo Aita Agirre plazan, zenbat aparkaleku kotxe elektrikoentzat erreserbatzea. Era horretan kutsadura jaitsi eta elektrikoaren erabilera bultzatzeko. 2011 urtean 7 puntu ipini ziren kotxe elektrikoak dekargatzeko eta kotxe elektrikoak aparkatzeko erreserbatuak zeudenak. Geroztik hainbat puntu kendu behar izan ditugu, ez dutelako erabilera handirik izan, baina gaur egun oraindik mantentzen ditugu kotxe elektrikoentzako erreserbatutako aparkaleku batzuk. Kaixo, Jarekana naiz, Elgoibar Institutoko DBH bateko ikaslea naiz eta plastikoarekin buruz hitz egingo dizuet. Urtean mundua sortzen den plastiko kantitatea. Den ia 91% ez da birziklatzen eta ozeanoetan bukatzen du. Kalte handiak sortzen ditu. Ez bada ez eraldatzen, 2050 urte plastiko gehiago egongo da arrainak baino. Horregaitik proposatzen dugu udaletxeak plastikoaren erabilera murrizteko ekintza aurrera erama oihalezko poltsak erabilera bultzatuz. Sortzen dugun plastiko kopurua oso altua da. Horregatik, udaletxetik hainbat kanpaina egin ditugu plastiko kopurua murrizteko. Alde batetik, taper kanpainak egin ziren duela nahiko denbora, baina azkenengo urte hauetan poltsa bererabilgarriak banatu ditugu etxe bizitzetan eta hainbat kanpaina egin ditugu saskiak eta karroak erabiltzeko merkatu plaza adibidez. Kaixo, ni Ambro naiz, Elgoibarko Institutuko DBH-ko 3. mailako ikaslea. Horri batean erabilera ez diogu garrantzi handirik ematen, baina egunean milaka horrien erabilerak kalteak sor dizkio gure ingurumenari. Zuhaitzean, mosketan, basoei, hainbat animali espezie eta gure planetaren klimari eragiten dio. Zuhaitz horiek karbono dioxidoa jasotzen duten berotegi efektua murriztuz. Paperaren produkzioan ingurumenerako kaltegarriak diren hainbat produktu erabiltzen dira. Kloroa adibidez, ingurumean kaltear sor ditzake errekak, ozeanoa eta izaki bizidunetan. Horregatik, udaletxeari eskatzen diogu bidaltzen duen informazioa digitala izatea eta paperaren erabilpena murriztea. Duela pare bat urte, hasi ginen papelak kentzen udaletxetikan. Izapide guztiak, herritarrek etxen dituen eskaerak eta horre guztiak digitalki bidaltzen ditugu eta jasotzen ditugu. Eta orduan saiatzen ari gara aldan papel gutxien moitzen behintzat. Elgoibarko bidegorrian gaude. Plin! Kaixo, gu herri eskolako 5. mailako ikasleak gara. Ni Inar Urizar naiz. Ni Helene Burrutxaga. Eta ni Daniela Santa. Bideo honetako zuhaitz eta landareak hobeto ezagutzeko proposamen bat dugu. Zuhaitz eta landaren informazioa panel informatiboetan jartzea. Panel horietan informazioa eta argazkiak jartzea gain, QR bat jartzea proposatzen dugu. Espero dugu gure ideia kontuan hartzea. Hemendik pasatzen diren haurrak eta gurasoak panel informatiboetatik gehiago ikasteko. Deba ibaiaren biodibertsitatea jasoko daben panela jartzeko eskaera hori oso interesgarria bentsentzakatu. Eta horrek diputazioakin batera lantzeko modukoak izango dira, bai? Orduan eskatuko dieguna diputaziora eskatuko dugu, bixen artean egin dezakegun olako eskaera hori erantzutia. Kaixo, gu Elgoibarko herri eskolako ikasleak gara. Ni Oiago Aristi naiz. Ni June Langara naiz. Ni Ninei Erasolo naiz.
bidegorriko zerbitzuak hobetzeko zaborrontzi gehiago jartzea eta komun batzuk jartzea proposatzen dugu. Honekin lortuko genukeena jendeak lurrera zaborrik ez botatzea eta norbait komunera jateko beharra badu komune zerbitzu hori eskaintzea izango zen. Espero dugu gure proposamena kontutan hartzea zakarrontzia eta komunak. Horrela jendea bidegorria gehiago erabiliko du. Ondo izan! Bidegorrian komune ipintzea gure konpromesoetako bat zen, eta gustatuko litzaigukena baino gehiago kostatu bazaigu ere bai ura, argindarra eta saneamenduaren arazoa konpontzea, lizitazioa martxan dago, eta laizter ikusiko dugu komuna Bidegorrian. Horretaz gain, diputazioari, foru aldundiari luzatuko diogu Bidegorrian zakarrontziak ipintzeko eskaera. Beraiek kudeatzen baitute Bidegorriko mantenimentua. Martxan daude ja honezkero, Urasandiko igogailuak. Hobetuko da benak irisgarritxasuna batez ere herri eskolarako irisgarritxasuna eta hobetuko dituenak. Eta beste eskoletara juteko ere bai eta saiatuko gara urtez urte berrikuntzak ezartzen. Oin ere bai, udalbusarekin batera irisgarritxasun hori ere behintzat bermatuta dago. Hainbat azoka eta ferixa egiten ditugu urtean zehar. Azkena, eduki duguna oin Trinidadietako ere bai izan da. Elgoibarko produktuak agertzen diana, bai animaliak eta bai baratzetako produktuak. Gure ekoizliek egiten ditue hemen euren erakusketak ero euren ferixak, bai? Orduan, urtez urte saiatzen gara hoiek ferixak eta hobetzen, eta gure ekoizliak ekarri ditzaten euren produktuak kalera eta ezagutarazten gure partetik. Ikastolara oinez edo bizikletan etortzen saiatzen gara. Horregatik ikastolako sageretan bizikletak lagatzeko kontuak aurkitzen. Udaletxeari eskatu nahi diogu herrian zehar herritarrek erabili ahal izateko bizikleta elektrikoa jarri. Hauek egongo balira zein helduek erabiltzeko aukera edukiko luke. 2011 urtean ipini genituen hainbat puntu kotxe elektrikoak kargatzeko eta baitza ipini genituen bizikleta elektriko batzuk Elgoibarren artean erabiltzeko. 4 urte eta gero erabilerarik ez zuten ez eduki eta mantentze kostua oso altua zenez kendu izan behar genituen. Hala ere, aztertuko dugu aukerarik dagoa berriz ere ipini ahal izateko. Gure gizartean janari asko eta asko bota egiten da. Eta egoera honean egondarren inork ezin izaten du hau aprobetxatu. Gure jangela narik eta janari gutxien botatzen saiatzen gara, baina ez da lan erraza. Udaletxeko agintariei eskatu nahi genieke soberan dagoen janaria banatzeko kanpainak antolatzea. Denda, taberna edo jatetxeetan soberan dituzten elikagaiak beste norbaitek aprobetxatu ahal izateko. Jangelak, ero jantokisa daukaben enpresekin eta eskolekin harremanetan jarriko gara. Ero mankomunidadiari izango diogu eurekin harremanetan jartzeko, aldan zaborren gutxixen, ero ondakin gutxixen sortu dezaten, ero behintzat zabaldu dezaten.